Kaixo guztioi arratsaldeon, ongi etorri beste behin ere kanalera. Ilarkiren kanalea, gaurkon Dark Souls 3 dakartuzet. Partida berria hasiko dugu, da, bueno, a ver hacemos. Yes, indeed. Old Lothric, where the transitory lands converge. In venturing north, the pilgrims discover the truth of the old words. The fire fades, and the lords go without thrones. When the link of fire is threatened, the bell tolls, unearthing the old lords of Cinder from their graves. Aldrich, saint of the deep, Farron's undead legion, the Abyss Watchers. Impresionantea introa. Ja beldurtuta hasi baino lehen. And the reclusive lord of the profaned capital. Musika intrenia da. Yon the giant. Only in the lords will abandon their thrones. And the unkindled will rise. Nameless, accursed undead, unfit even to be cinder. And so it is that ash seeketh embers. Beno ba, gaztiak. Hasten gea, hainbeste esperotako joku hontan, Dark Souls hontan, da, bueno, ba, personajea saiatuko naiz sortzen. Saiatuko naiz gaina denbo asko ez luzatzen, zati hontan. Sexua aldatuko diogu, neska jarriko dugu, ezta? Edad joven. A ber, hemen klasea erabaki behar da. Esateutea hasi berria baldin bazea, oberena kabaiero izatea dela. Ikuste zue, behatzigarren nivelen hastezeala, vitalidad 12, aprendizaje 10, resistencia 11, ikusi dituzu ordanak, destreza 13, garrantzitsua dela, fuerza 13 baita, vigor 15. En cambio, adibidez urrengo hartzen badeu mercenario, baia 8an hasten da, destreza adibidez honek 16 du, baino fuerza 10. Orduan, depende ze motatako armak, ze motatako peleak eta zuek, depende ze moz modatutaten hobeto, bat edo beste hartu beharko da. Orduan ikusti dugu caballero, un caballero oscuro de poco nombre que se desplomó mientras viajaba, recio, con una gran vitalidad y una armadura robusta.
Daukeu un mercenario y veterano del campo de batalla. Su elevada destreza le permite blandir con maestría 2 cimitarras, hau da honek, bi arma eramateko aukera dauka. Claro, bigarren arma emantea ezin duzu eskuda eman, baino bueno, segura atake politeak egite ditula. Gero daukeu guerrero, asko gustatzen zaidana, desciende de guerreros del norte, famoso por su fuerza, utiliza su elevada fuerza para blandir una pesada hacha. Ikustezue, indarra, fuerza 16ekin hasteala, adibidez nivel 7, nivel txikiaki, baino vitalidad 14 dauke, resistencia 12, vigor 11 eta hori. Bere karakteristika indarra, sobre todo, 16. Karo, hau, arma, pixu handiko armak ematen, abilena, hau da, guerrero izango litzake. Deko heraldo, un antiguo heraldo, que viaja para terminar una misión inconclusa, porta una lanza robusta y emplea un milagro restaurador. Hau, badirudi mezkla dela. Hau da, honek erabiltzeu atakeak armekin eta gero dauke baita magia. Orduan, honek baita tentatzen hau, bi gauzak ditulako, baino, bueno, ikustezu, fuerza 12 daukela, aurreko 16 kantokian, baino nivel altuagoan hasten da behatzean. Batzu daukete gauza batzuk, besteak beste batzuk. Gau ladron, danak ikusiko ditugu. Piscot azkar, un ladrón lamentable de sector, porta una daga para atacar por la espalda y un arco de origen militar. Hau interesgarra izan daiteke arkoagatik. Piscot distantzian atakatzeko aukera izateko. Un asesino que acecha a sus presas desde la sombra, hábil con hechizos y espada destocada. Hau 10. nivelen hasten da adibidez. Caballero astea behatzen bera. Asesinoa kaballeroa baino nivel altuagoan hastea, baina pentsatu dut ez da gauza gutxigo izan dutela. Bez, vitalitatea bertan 12 dauke eta honek 10. Honez asko luzatuko, ze ustez más o menos nik nerea erabakita daukadala, baina bueno, hechicero, izenak esaten bezala, un solitario que abandonó una academia formal para seguir investigando, emplea magia de alma con su gran inteligencia. Claro, hechizeroa da, kriston inteligentzia dauke, ikustezute 16, da, bueno, un mago bada, eta honekin, honek hechizoekin da ondo ibiliko zehazte. Piromantiko daukeu, duda indete hau hartzen edo ezartzen, piromántico de una región remota que manipula las llamas, también es un experto luchador que porta un hacha de mano. Honek suzko atakeak eitetu eta bueno, esan diatu urrutitik atakatzeko ongi datorrela. Gero klerigo daukeu, nahi ez zait gustatzen, klerigo ambulante que se derrumbó a causa del agotamiento, canaliza una fe elevada para lanzar muchos y variados milagros. Honek ere txizek eta erabiltzeitu. Eta daukeu marginatua, betiko Dark Soulsen irtetean marginatua, nivel bat, gaixua, desnudo y de origen desconocido, fue un necio inconmensurable en vida, o le arrebataron todo al ser enterrado. Usatzen bezala, eskudo paskar batekin hastezea, arma paskar horrekin baita, eta, bueno, gehiago lutzatu gabenei guerrero hartu aurreko da zergatik ez guerreroak indiatzen naiz, gero, bueno, norberak bere nivelak igotzizkio da jazta ez, azkenean zure erara itezu pixko pertsonaia naiz da era batera hasi edo bestera hasi, baina, bueno, nahi hau gustatzen zait. Hemen opari bat erabaki behar da, eta nik uste anillo de vida erabakiko dira. Hago dotado de una bendición divina, agua pura, bomba incendiaria negra, material para mejorar armas de fuego, oxidada, baino ez dio buelta gehiago emango, anillo de vida erabakiko dut, eta a ver mira zer pega, dio. Ai, ama. Jo, eta hau gaixua, nola juntzaitezke arpegi horrekin, eskerrak eo kaskoa jarrita zan asko ikusten. Hau txuri, nik uste
normalena pixkot hau dela, alumna Escuela de Dragones, eta konstituzioa... A ver, korpulentezio. Mira, tío. A ver, korpulentezio jarriko dio korpulento inferior. Hautsa ondo dago. Muskulatura muskulosa jarriko du. Gaur nabaitza entrenatu dela. Brazos, nahi dizkiot besoak puztu. Jo kriston aromak eman barko ditu eta besoak puztu nahi dizkiot. A ver... Oso exageratu abiatu gabe. Vale, orain sortzuket. Hola xutzeko dugu ez. Martzen dugu, hori da, eta bainatzea. Tono de piel, ikuste ongi daukela hola ez. Detalles de cara, rasgos... Tío, ez hemen ez erradatzeko. Pupilas, color de pupilas... Pupila derecha, pupila izquierda... Jarriko diote... Bat, berdina. Beira, hemen ikusi daiteke pupila baino, bueno, gero total. Eta pupila ezkerra jarriko diot... Gorri jarri nini, baino... Tatuajen bat. Ez dakit zain azen gero ez da ikusiko. Kaskoa dala eta bat eta bestea. Zara politia topatu ezakegu. Hauxe. Eta kolorean beltza nahi dut. Bai, ez nik uste hau da, beltza dela. Bueno. Gordeko deu. Beste pertsonaje hau, eta... Eta nik uste, jazta ez. Ez, jolastu nire ditu. Eta, atzak bat gendu. Completar creación. Noten hasi personaia, bai. Eta bueno, por fin, haustengia. Espero dut. Espero dut askotan ez hiltzea. Lasai jungo gea, poliki.
Batera gea. Atera gea, da bueno. A ver si tengo partida hontan. Cementerio de cenizas. Control de la cámara R. Ataque normal, R bat, bai, perretzen dut, R bia potera. Honekin eskudakin atakatzen zu da, ala, eskuda jartzen dut. Vale. R bia ataque fuerte, hori da. Da, fijatzeko objetiboa, bai. Honekin hasiko gea. Bale, gaztiak, hil dugu gure lehen gaiztoa, datzu zen. Ondo. Vale, retroceder. Guazen ikuste, hemen gauza brillantea. Gauza brillantea beiranean. Earki hasia, eta ez dut ikusi, tio, itxutu nahi, gauza brillanteak itxutzen naute. Frasco de estatus de ceniza, vale, ondo. Ondo. Earki hasia, vale. Vale, batzet patada zehatzen. Ziko bateko. Vale, hola xe. Hoi da, bilei batea eman bertzaia. Atzetik, wow. Stop! Eta momentuz badirudi gortuk ez digutela ezer guztan. Ez da ezer. Bagoazen hau da. Da la vuelta. Ondo. Plan ona. Bizitza bertuztuko ez. Da la vuelta, no gura nolagono. Vale. Vale. Bestelle. Corre. Jarraitzen nahi nobla. Vale. Ahí es mi Oye, hostia, mana. Vale, vale.
ona. Ai, ama, ona. Bale. Ja, guantxa sinez da zer ditan. Bueno, hileu, atedan lehenengo pitxejoa o lagartua o ez da izertzan. Izoztua. Txoin ez dut tospeina ikusiko dut emendik. Ai, amaketan zen, ikusen dut emendik zertzapatu ezaketan. Bale, tokar. Ikutzen badituzue manchas de sangre, ikuste zute beste jokalariak nola jolastu dian da nola hildean. Aurreko horrek gu baino zorte gutxigo eukidu da izoztu ingo zion. Alma de viajero desconocido, vale. Alma, Karima kongi datoz, Dark Soulsera jolastu zeate, ze pixko da moneda de cambio, gero aurrerago nivelak igotzeko, habilidadek igotzeko, gauzak erosteko baita, eta zer esanik ez, irtezean bakoitzen alma guzti galtzen dituzula, eta itzuli behartzeala utzi dituzun tokira. Rekuperatu nahi baituzu, bestela bertan gehatzea. Nahiko fastibilloa dan gauza. Zen, hemen egon geha. Pixko eta repasatuko dut bazpare. Pixko despistada nahi zenez, bagian zerbait utzi alizan dudalako. Baino... Zerbait, baina... Ja nila gauza brillatzen ikusti ditut izkina guzti, ja obsesioa da, ja. Bale, leheneko oso hona izan da, ni brillantei behirat, eske gaizta muturran aurrein. Ez dut ikusi, hain itxunengon, ez dut dala ikusi. Bueno, bale, jarrai dezagun, hemendik, eroi gabe. Eta ondo. Hauek puntos de kontrol izango balia dira. Niltzen bagea, hemendik hasiko gea. Harimik gabe, baino, hemendik. Eta, bagoazen poliki, han aurren gaizto bat ikusten dut. Eta hor bian beste bat. Bale, ez gaizto... Ai ama. Bale, gauza bat ingo dut, hogeran deskantzatuko dut, konturatu. Piztu bakarra egin dut zeola, fraskos de estatus berritzen ditugu. Lehen monstro txikio edo lagartakin erabili ditu dana. Bizitzak berritzeko, pixko, ez duzu guztiz berritzen, baina, eta pixko tindartzeko. PSek eta, zertu honek txarra, guztiz indar berritzez dela, baina txarra du gaizto guztik berriz agertzea dela. Así que, honen gana jungo bega. Hobeto bintzat. Zehen azu zer izte? Aleman beste biditugu. Beira, honek alma debilitada. Ondo. Eta tete, hemen da hona. Campana sagrada de clérigo. Bale, baina nengoian lehen beste bat ikusi dugu goitik. Eta bere bila jugo nahi. Bere bila etorri baino lehen. Ze joku honetan bi edo hiruk enboska daiken baldin badizute, larri biltzen zea. Aurra jarraitu behar, baino lehen mendizan gonez. Zeka hor. Laizte. Jode. Eta honek zita asko kendo. Eta dijo, aio. Bomba incendiaria. Ondo. Bez? Hainbeste tatuaje eta hainbeste gauza eta gero ja ez tarpeia ikusten. Bale, guazen da. Torritako tokitik.
beira, honek utzi du zerbait, ondo, alma debilitada. Ira, ondo indi bueltatzen. Beira, hemen ikusten den hau beste jokalari bat da, online gaude sartuta, notak eta, bueno, danetik ikusi alizateko. L mientras salte, vale. Gaiztuik ez dago, Vale, baitze, horra iritsi beharko nuke, abertzer da non ikusteko. Vale, mientras corres, L3 emango diogu joystickari, abertzen izaten zen. Vale, ondo. Fragmento de titanita. Ondo, hoi hona izangoa gero armak eta hobetzeko garaian ez denez. Oker duten, mientras caes, R bat. Zer dago hor bezto bat? Bezto bat. Inda ez, bai, ama. Patada dana. Arma kargatu baino lehen. Vale. Buf, eta hor gaztiak. Eta hor daukagu lehenengo bosa. Beraz, bueno, zen. Bere gana jungo gea. Hemen dauket txakurra da bien nire inguruan latan batean. A ber, eta, bueno, kontzentratu gaitezen, ea lehenengoan pasatzen deun. Eta, bueno, pues a por todas, Bastiak. Ai, ama. Venga. Ni bazpare, jotzen hasiko nazaio. Joder, ya me gaizkia, oso gaizkia. Excavación. Joder. Ahora va. Bueno, gure lehen eriotza eta beste askon lehenengoa. Bueno, uste baino gehiago iraundet, uste nun lagartoki lingo ziala, así que bueno, bastante, eta bueno, pues esaten nizuen bezala, a ver, ikusi daiteken, almas 0. Ez dakitzen bat izango nitun, baina ikuste zuten bezala goian eskubitan, almas 0. Beraz, ez zer baino lehen, barreskuratzea jun behar dugu, baino, ja. Egiten enbeko akil beharko nituzken. Hemen bestatzen eskutatuta. Bestia galanta gaina, zerbait utzi du ez du ez. Alma debilitada eman digu, eta, bueno, bat berriz bosan. A ber, bigarren aldientan, ja berpiztu da dago. Lehenengo gauza almak ikustu oso
Txarko berri hoi, eta horrean nire almak. Itxutu nahi ematen, eta baina, bueno, ja gutxi gehatzen zitzaion. Hoi da nire esperantza, ja gutxi gehatzen zitzaiola, eta nik uste... Ai, ama izer ditan, ja. Nik uste hirugarrenen... Ez ba nahi oso trakezko itxutzen, pasako degula. Berez ez dain zaila. Baina, bueno, ba, karo. Agatzen da zaizu, ba, hau bezala, ez? Paso ingo deta hauetaz. Zuzene jungo naiz bere gana. Ez da intzaila, gauza da, bueno, gaizki ematen baiozu botu da zaitu, kristo nostiak emate ditula, hoi da araza. Gaina, bueno, oingoz indarra jotzeko eta eskaxia daukegu, eta, bueno, azkar negatzea pertsonaia. Azteko...
hasi naiz. Así que, bueno, jokoa bola da. Hil da hil, behin da berriz. Gaiztok hiltzen dien arte. Baina, bueno, lehen esan dutena, ja gaizki hasten baztea, baina... Baina, no zela hil? Zemen hil zaula, ja? Bueno, konzentratu ingo nahi zoingon. Eta... venga, ingon bai, ingon pasen dago. Nire anima, horria. Baneukan bizitza hartzeko, baneukan bizitza hartzeko, uste nun haingon lortuta geneukala, baino, ez? Ez dugu lortu. Baina traketxu mugitu da, tio, pertsonaia, joe. Zegoengon baiaz. Ez zarrita.
restablecida, espata en espiral, lortu dugu. Da ondo. Buah, argaldu ingo naiz ni joko honekin. Izer ditan hau, ez da imaginatzen, noiz persilua. Venga, ba. Gera encendida, deskantxa tengo dut baita. Frasco de estatusak eta berpizteko. Eta, bueno, bakizut ez esate dizuten, nik uste nahiko uste baino gehiago luztatu deula bideoa, uste baino gehiago luztatu deula bideoa honekin, boss honekin, eta gaurkoz, barkatu emobilak edo. Eta guaingoz, gaurkoz nik uste nahiko izan dela. Bastante sufritu dut, eta hoi esatez dutela boss hau Dark Souls guztietatik errazena dela. Beraz, espero zaiguna, hemengo ate honetatik aurrera. Baina gaurkoan ez dut irekiko. Urrengo kapitulora itxaron beharko dezue, ate honen atzen dagona ikusteko. Gaurko hemen uzten dugu. Nahikoa sufritu dugu, bastante. Nik uste nune azkarrago hilko nula, bosa, egia esan behar dizutet. Baina, bueno, garatu dugu eta hoi da garantizkona. Orduan, mila esker, beste behin bideoa ikusteagatik, kanala jarraitzagatik, suskribitu, gustoko baldin badezue, Dark Souls jokua igotzeko asmoa dauket osoik. Ez daki pasatzeko kapaza izango naizen, agian bosen baten aloko barde kooperatibo modoa erabaiki beharko dugu, ez dakit, ez naiz aurreratuko. Saiatuko naiz dena den bakarrik pasatzen dana. Eta bueno, hoi, utzi komentaion bat, zerbait esan nahi badezue, edo laguntzen bat, trukon bat, atzean utzi dudan zerbait komentatu nahi badidazue. Eta, bueno, eman like gustoko baldin badezue, suskribitu nahi baldin badezue baita, doainik da, suskribitza. Eta, bueno, ikusteia beste baten. Ondo izan denak, eta